Aurrekontu honen proiekturik garrantzitsuenetako batzuei dagokonez, 5 jarduketa nabarmenduko dodaz. Alde batetik, 283 milioi euro baino gehiago adinekoentzako zerbitzuetarako, mendekotasunerako eta ezintasunetarako. Beste alde batetik, 17,6 milioi euro enplegua sustatzea helburu daukien jarduketetarako. Aparteko fondo bat egongo da, 4 milioi eurokoa, eskualde plan bategaz, 230 lanpostu barriak sortzeko. Obrak egiten segituko dugu, Hautzaganen, Bermion, Gerediagan eta gainera 2014an eremuko saihesbidea egiten hasiko gara 10 milioi eurokaz.